Dijo, izen kontu. Vale, egunon. Bueno, kongresuaren lehenengo saioari ematen diogu hasiera eta programak esaten digunez, Joseba Lakarraren momentua da eta lehenengo orduan lehenengo txostena izango da. Bueno, honek esaten duen bezalaxe, berriketari buruz arituko da. Azkenengo urte, berriketa baten du berreraiketari buruz. Forma kanonikoa, kronologia eta gramatikalizazioa. Bueno. Eskerrik asko. Hola, xiste, bai. Ezagun denez, Martinetek 1950ean argitaratu zuen artikulu berritzaile bat Latinaurreko euskararen erskarien inguruan. Hurrengo urtean Mitxelenak artikulu hori euskaltzalei azaldu eta haren oinarriak sendotu zituen, Martinetek erabili ez zituen 3 argudio motaren bitartez. Bat, erskari geminatuen lekukotasuna, 2, F-arena eta 3, Akitaniako eta Erdiaroko hainbat grafiarena. Horrezaz landa, lan horretan bertan eta 50eko hamarkadako beste hainbatetan, Mitxelenak Martineten erskarien eredua zabaldu zuen ozen eta txistukarietan, erakutsi ondoren batzuen eta beste neutralizazio gune eta neutralizazio moduen berdintasuna. Horren bestez, lehendabiziko adibidean, sistema ezaguna berrereki zuena Mitxelenak 57an eta Fonetika Historika Baskan daukazue. Berrerek eta eredu hau izan da eta oraindik ere bera da, funtsean, modu estandarra azken 2000 edo 2005 urtetako euskararen bilakabidea eta aitzin euskararen egitura deskribatzeko erabiltzen duguna. Urte hauetan etimologia berri eman ditu eta baita lehenago asko suntsitu edo hobetu ditu, orain arte bere azalpen boterea agortu ez delarik. Bestalde, lehenago erakutsi nuenez, Trask eta Ualdek ez dute benetako alternatiba suposatzen, bai soilik erskari ez diardutelako, bai erabilitako datu desegokiengatik eta baita azkenik etimologia edo berrereketa berri bat ere ez ekartzegatik. Bigarren adibidean Turatiek dioen bezala, Martineten zein Mitxelenaen hurbilketa barne berrereketaren adibide garden dira, izan ere, ez orduan ez orain ez baitugu erdietxi aide erkagairik euskararentzat. Alabaina, ez dut uste Mitxelenaren metodoa barne berrereketa soiltzat izan dezakegunik. Hainda zabala eta funtsezkoa latina romantzetiko morfemen erabilera, hainda larri horien azterketak ondare zaharrekoen ikerketarako dakarkigun aitzinamendua, non kanpoko berrereketa, ez genetikoa noski, ere biltzen zaion barne berrereketari. Mitxelenaren berrereketa eta hurbilketa aldatzeko, eta osatzea eta zabaltzea ere aldaketatzat hartzen ditut, ondoko arrazoiak izan daitezke. Bat, ia soilik fonologiari dagokio. B, kronologia zehatzik ez da. C, euskara batuzarra garatu gabe gelditu zen, eta horren garapenak ondorioa bide ditu aitzin euskara modernoaren berrereketan. Azkenik, D, Mitxelenak ez zituen datu eta lanabesak izan ditzakegu aitzin euskara modernoaren historia aurrerantz, hots, aitzin euskara zaharrerantz jotzeko. Arbelaitzen eta orain Mitxelenaren obra guztietako azken liburuko hitzen aurkibideak hartzen baldin baditugu, Irun ikusten diren antzeko hainbat kontraesan edo polimorfismo dugu. Hots, monosilaboak, bisilaboak eta polisilaboak, bokales naiz kontsonantez hasiak edo eta amaituak, kontsonante taldeak naiz hiatuak, hitz barnean, ia erabatekoa da morfemen eta berrerekitzailearen askatasuna aitzin euskarazko jatorrizko formak proposatzerakoan. Antzekoa gertatzen zen 1952ko Ulenbeken euskal hitz sailen aurkezpenean laun ikus dezakezuen bezala. Banvenistek 1925ean antzeko hurbilketa salatu zuen garaiko indoeuropeisten artean eta indoeuropeerarentzat anabasa horretan sistema bilatzea jartzen zuen helburu. Bosten irakurtzen ezaketen bezala. Mutatis mutandis hori zen aitzin euskararentzat 85ean proposatzen genuena. Ikusiri gainera zenbait erro ertxapen, hots, TV, edo bokal konsonante edo konsonante bokal erro ereduak ezinezko zirelarik, aitzin euskararako konsonante bokal, konsonante erro eredua alderrikatzen genuela. Ondoko urteetan lortutako emaitzak eredu horren alde mintzo ziren.
ikus 6 eta 7ko zenbait puntu. Dagoeneko, hasierati bertatik, hainbat aurrera pentzen lexikoiaren analizian. Euskal lexikoi osoa aztertzetik oraindik oso urrutik garelarik noski. Esan nahi da, erro berriak lortzen ziren, artean ez ezagunak, edo lehendik ezagututako erro zenbaiten familiak zabaltzen genituen, edo mailegu berriak ezagutzeko aukera zen. Bestalde, lexikotik gramatikara baldin bagoaz, gramatika zarrago baten aztarnak antzematen ziren, dela erreduplikazioen bitartez, dela aurrizkien inguruan. Azkenik, pixka beranduago, hurrengo urteetan, forma kanonikoaren azterketak etimologia formalaren oinarria jarri zituen. Erro eredu bakoitzeko kideak banatzen zirelarik, mailegu, aldaera moderno, eratorri konposatu, fonosimbolismo eta etimologia gabeen artean. Bistan denez, soilik azkenengo taldekoek, esan nahi da, etimologia gabekoek, dute aukeraren bat zaharrak izateko. Hots, gareri zaharrenetan, erro soilak izateko. Alabaina, bada zenbait iragazki, dela fonotaktiko, dela geografiko, eta irizpide, esate baterako erro gauzatuak versus izan zitezkenak, bai han, esan nahi da, maileguen artean, eta bai en etimologia gabekoen artean, eredu bakoitzaren zahartasun edo modernotasun erlatiboa ikertzeko. Eta horrenbestez, delako morfema baten diagnosia oinarritua, esahatik jatorri zehatza eskuratuaz. Ikus esate baterako 8. Horra agertzen diren hitz horiek, beren profilari dagokionez, oso aukera gutxi dute erro eredu zaharrak izateko, eta gainera erro ereduak hirurak dira maileguz aski ornituak. Beraz, lehendabiziko hipotesi edo aukera bezala, hor ziren hitzak ere maileguak izan zitezkela pentsatzeko arrazorik bazen, naiz eta aurretiaz dakidala hoien inguruan hipotesi, mailegu hipotesi zehatzik ez izan, ezta? Gaur egun, nik uste dut, pixka bat aurrera xego ere jo dezakegula eta nundik atereak izan litezkeen aipatu. Azkenik, hitz familiak ere joan dira garatuaz. Dela lehendik ezagutzen genituen batzuek ornituago eginaz, edo beste berri batzuek ia utxetik sortuaz. 10ean dauzkatzue horietariko batzuk. Jakina, hauen, esan nahi dut, hitz familien, balio eta laguntza etimologia gintzan, baina baita hizkuntzaren fonologia eta morfologia zaharragoak erdiesteko handia da, dagoeneko beste hizkuntza batzuetan, sagartek esate baterako txinerari buruz, hor 9an duzuen bezala erakutsi izan den bezala. Ezagun denez, tipologiak ez laguntza, baizik eta oztopo eta arazo larriak ekarri izan ditu usu hizkuntzalaritza historikoan. Ez noski tipologia berak, baizik eta tipologiaren erabilera oker batek. Batez ere, sailkapenak egiterakoan ikertzaileek metodo baten atxarriak eta bestearenak nahastean. Hori da esaterako harmonia tipologikoari lotutako zenbait azterketaren kasua ere. Alabaina, badira beste batzuek, esate baterako hor 11an bildutako datu batzuek agian erakutsi aldiguten moduan. Hor ikusten denez, euskarak adjetibo izen ordena izan beharko luken arren, SV izanik, alderantzizkoa du. Greenberg 73an dagoeneko hartu zen horretaz, baina euskalariak lasaitu zituen izan lezaketen edozein artegatasunetatik adieraziaz inglesak ere SVO izanik izen adjetibo behar eta kontrara zuela. Behar bada euskalariak lasai izatea helburu garrantzitsu izan liteke norbaitentzat, baina ez diakronistarentzat. Hasteko irregularitateak dira dituen laguntzarik eta beraz ikergairik interesgarrienak. Bestalde edozein daki baita Greenbergek ere, inglesaren osagai urrenkera orain dela irregularra, baina ez lehenago. Hizkuntza SV zenean. Zergatik ez pentsa bada horrelakoren bat gertatu dela euskararekin ere, eta izen adjetibo ordena historikoak lehenagoko SOV etzen beste ordena nagusiagoren baten aztarna gordetzen duela. Horrezaz gainera, tipologia holistikoa garatzean, hizkuntzaren alderdi ezberdinetako ezaugarri nagusiak lotzean, berrereketaren ezusteko lagungarri erraldoi bilakatu da.
Hor, 12an ikus dezakezuen bezala, Donegan eta Estamperen zera azterketa zer bat da, klasiko bat da, eta hor aitzin familia berdinetik, alegia aitzin austroasiatikotik, ateratako Munda eta Monkemerraren hainbat ezaugarri fonologiko, morfologiko eta sintaktiko biltzen dira. Lehendabiziko zer batean, begiratu batean, edozein hartzen da, bi hizkuntza familia horiek desente diferentea direla. Irakurketa hori ez dago gaizki, baina hobexeagoa da pentsatzea hizkuntza horiek sistematikoki diferenteak direla. Hau da, kontrako irakurketak egin dituztela, beren evoluzioan zehar, esan dugun bezala jatorri berdinetik abiatuaz. Munda begiratzen baldin baduzue, Munda modernoa eta euskara historikoa ezaugarri garrantzitsuetan bat datoz. Dakigularik nundik etorri den Munda, agian horrek esku bat bota aldigu baita ere euskararen bilakabidea, deribaren bitartez azaldu alizateko. Bestalde, aitzin euskararako proposatutako konsonante bokal, konsonante erro eredua nekez izan liteke euskara historikoarentzat onartu ohi den tipologiarekin bateragarri. SV, posposizioak, atzizkiak, komunstadura aberatsa, eta bar, horiek nekez biltzen dira erro monosilabikoekin. Aldiz, erro monosilabikoa hizkuntza analitikoetan da harmonikoa. Ikus 13, esate baterako Austerlitzek, Eurasiako eranzlez dioena batez ere etzanez 13 dena. Esan nahi da, delako atzizki, hitz ordena jakin bat, posposizio, harmonia bokalikoa, ez dakizzer da bakizzer, horiek ongidoaz erro disilabikoekin. Baina, kontrara izango litzateke erro hori monosilabikoa baldin bada. 14 dauzkatzue, duela zenbait urte, bildutako beste hainbat ezaugarri ohikoak direnak hizkuntza analitikoetan, baina SV eranzle batean, euskara modernoa edo historikoa den bezala, irregulartasuntzat jo beharko genituzkenak eta bibliografian nolazbait, azaleratzen direnak, baina ez direnak dakidela sistematikoki ikertuak izan gure tradizioan. Horri gehitu aldiogu, beranduago berreraikitako zenbait multzo aditz. Geroztik ere, batzuk Patxi Goenagaren omenaldiko lan batean bildu nituen, eta geroztik ere, esan liteke, ikusiko dugunez, zenbait gehiago erantzi aldirela. Zalantzarik gabe, multzo aditz egiturek, besterik gabe, lehenago hizkuntza morfologia urriagoa zela dioskute. Eta baita, seguruenik, VO ordenak, OV, eman duela momenturen batean. Azkenik, nolazbait delako ordena aldaketaren inguruko, alako froga bilketa honetan, ikus dezakezue zer gertatzen den 15 agertzen den egitura xelebre batekin, xelebre hitza Michelenak hitz hori edo antzeko bat erabili zuen egitura honekin Textos Arkaikos Baskosen, eta ari egiten baldin bazitzaion xelebre, ez da harritzekoa euskal gramatiketan honen aztarnarik ez azaltzea, ezta? Orduan, hori da nolazbait Stasenek eta beste zenbaitek egin duten tipologian with languages eta and languages bere hizkuntza horretan, hau izango litzateke nolazbait soziatiboarekin koordinazioa egiten duten hoien zera, ezta? Adibide edo horren aztarnaren bat. Hori berez
niretzat lehendabiziko horretaz duela ja 30 urte aritu nintzenean, zen anekdota bat, testuetan agertzen zena eta kitxo. Baina ikusten baldin baduzu orain, 16an 2000ko artikulu batean Stasenek esaten diguna, zerekin erlazionatzen dituen delako han language izoiek eta we language izoiek, behar bada berrereketarako garrantzi pixka bat gehiago izan dezakete, zeren eta besterik erakusten ezten bitartean aurretiaz bildutako frogetarik aske diren beste batzuk ematen dira hizkuntza soilago baten, hizkuntza analitikoago baten alde. Eta, noski, hortik gero euskara historikora emango litzateken deriba baten beharraren alde. Beraz, aurreko guztia kontuan izanik, eta berriro ere, Donegan eta Estamperen eredua referentzia gisa soilik erabiliaz, nabarmena da, aitzin euskara zaharrena, Monkemerretik edo Austroasiatikotik zela hurbilago munda modernotik baino euskara historikoa puntu askotan, beste honetatik, hurbil gelditu arren deriba luze baten ondoren seguruenik. 17an ikus dezakezuenez, Benvenistek arrazoi osoz kronologia konparatoristaren egin behar nagusitzat zuen. Hark horren beharra aldarrikatzen zuelarik indoeuroperarako zer esan guk euskalaritzan, ezta? Gogoeta luzetan, ibili beharrean bi adibide edo bi kasu aski izango dira hemen aipatzeko. Mitxelenak, fonetikan eta beste leku batzuetan, bokalarteko enea, seguruena H bitartez, 0rako bidean, bilakabide horri buruz esan zizaigukena etzen zehatzegia. Hau da, soilik lehen lekukotasunetarako 10. mendean edo burutua bidezela eta Akitaniarrean aldiz etzela horrelakorik. Beraz, horrek esan nahi du, batetik bestera diren 6-7 mende ilun hoietan gertatu bartzela. Bueltatuko gara gero honetaz pixkat. Beste alde batetik, atzizki mailegatu zenbait, mendu edo tate edo ura, latinetik hartutakotzat izan ohi ditugu, pentsatzen dut beren formagatik. Beste batzuk, tazio, entzia eta erramanikotzat. Begiratzen baldin bauzue, 19an aspaldi egindako esperimentu txiki bat, hor dozkatzue hainbat atzizki, kanpotik hartuak, eta aldamenean, korpus txiki batean, 18. mendearen lehendabiziko zatiko hegoaldeko testuetan, agertzen diren hitzak delako atzizki horiekin eratuak. Eta emaitzak goitik bera ikusten duzue zeintzu diren. Esan nahi da, 0 erro, 0 euskal erro edo ondare zaharreko erro kombinatzen dira ziorekin, 0 daderekin, 0 entziarekin eta bar, eta bar. Horrek, kortxete artean behian jarri dudan bezala kontrako ere antzera da. Alegia, mailegatutako 0 edo ia 0 kombinatzen dira tasun, zko, garren, le, ro, te, tze, ki eta gainerakoekin. Esan nahi da. Ondare zaharreko hitzek, oinarriek hartzen dituzte oso atzizki gutxi, da hartzen dituztenean atzizki horiek ez dira mailegatuak. Baina, karo, horrek ez du problemari planteatzen, agian edo beste problema batzu planteatzen ditu ondare zaharreko atzizki buruz, baina atzizki mailegatu buruz esaten diguna da oraindik ez zirela atzizki. Atzizkiak, eta bestelako oinarriei mailegatuak ere, bertakotu gabe direla erakusten digu. Beraz, ez da bakarri forma begiratu behar duguna, morfologian, ari garenean baizik eta zerbait gehiago ere. Beste alde batetik, gutxi landu da, kronologia gure artean, eta horren ondorio gaiztoen zerrenda luzean, sargenitzake periodizazioaren ahuleziak ere. Behar bada, latinetik hartutako maileguak zahar eta berri bereizteko, Mitxelenaren 74ko saioa, eta beste batzuek izan litezke interesgarrientarikoak. Bere momentuan,
Matias Mujikak ere egin zituen beste saio batzuek, eta, bueno, espero ezagun segida izatea, ezta? Hor, hogein dauzkatzue Michelenak ikusten zituen oinarrizko irizpideak delako maileguen zahartasun eta berritasuna sailkatzeko, ezta? Funtsean, zenbat eta aldaketa gehiago hizkuntza hartzailean, denbora gehiago pasatu du hor, eta zenbat eta aldaketa gehiagorekin latinetik sartu den euskarara, horrek esan nahi du euskarara orduan eta beranduago sartu dela. Horrezaz landa, Michelenak berak erakutsi zuen mendebaldeko deklinabidean, A enborretan, den kontraesana singularren eta pluralaren artean hor 21 duzuen bezala. Ikusten baldin baduzue, alaba gehi A, alabea egiten du, alaba gehi A, gehi K singularrean baitera alabeak, baina egitura hori duen pluraleko formak ez du egiten berriro alabeak, baizik eta alabak. Eta antzera egin beharko lukeen, alabeai egin beharko lukeen datiboko pluralak ere alabai egiten du. Horren azalpena, eta beste kontu batzuena, baina horrena funtsean izan zen pluralaren eta singularraren formazioa deklinabidean modu erlatibo batean zertu zituela Michelenak, ikusi izan zituela Michelenak, eta kronologia, morfologian ere joan zen hartzen bere tokia. Orain arte ikusi ditugun bi kasuak, maileguen fonetikarena eta singular pluralaren eraketarena, kronologia erlatiboaren bidez aztertu dira. Hau da, X-ek I ematen du bilakabidea, Z ematen du baino berankorragoa da, zeren bestela X-ek Z ere emango zukeen. Zailago izan hori da guretzat, dugun korpusarekin, batez ere, data absolutuak ematen, horretarako ditugun lanabesak ere berankorrak edurriak baitira. Hala baina, mailegatu ez, kela euskarara, ke, ki, txe bilakatu aurretik igaro zela dakigularik, eta baita hizkuntza hartzailean K, G jaso zela, bi erata kontarioak atera ditzakegu, erlatiboak batzuk, G maileguak, txe maileguak baino zarragokoa direla, baina baita absolutuak ere besteak, K, G, X data baino lehenagokoa dela erramantzez, eta K, txe urte horren inguruan datatua baita. Gauzak erromantzez, ezaguna denez, hemen baino aurreratuago dira. 23an duzue Giteren 1989ko datazio saio laburra, Estrakak aldaketa erromanikoez egindako ikerketen gainean eraikia. Ez da erabiliegi izan eta baditu utxunen nabarmenak hor laugarrenetik, 10. mendeen artean, baina segurenik izan liteke hor egilearen beste lan batzuetan baino, esate baterako 78an egin zuen euskara eta piktoaren erkaketan baino interes gehiagoko gaiak. Hau dela eta ez dut ulertzen azken 25 urteotan erromanistek egindako laren artean zergatik Xanbon eta Greuren bat, 2002koa, hain oihartzun eskasekoa izan den, oihartzunik izan baldin badu gure artean. Labur esateko, egileon ustez gaskoia ez litzateke probentzeraren dialekto berankor bat, jatorrian bederen, hizkuntza berezi eta bere gaina baizik, zuzenean latinetik datorrena. Horrela, 5. menderako, probentzera bera sortu edo eratu baino lehenago, eratua litzateka aitzin gaskoiera eta lekukotuak lirateke ordurako bere nortasun berezia eman dioten ezaugarriak eta hor 24an bilduak dituzuenak. Xanbonek eta Greubek ez diote ezer aldaketen arrazoiez eta konkretuki ezer gutxi diote luxerez geroztik onartu oiden euskal sustratuaz. Ahatik, hori onartzen baldin badugu, horko aitzin gaskoieraren data zenbait antekuen bilakatzen dira euskararentzat. Pentsatzeko baita, sustratu hizkuntzan horrelakoak lehenago gertatu behar izan direla. Gogoratzen badugu berriro, lehen Michelenak esana N0 aldaketari buruz, bokalartean, hor 300 eta 1000 urteen bitartean zela, ohartuko gara, argudiak eta kate honek asko mugatuko lukela, konkretuki 300-400 bitartera edo, delako aldaketa hori. Beherago emango diren beste zenbait datuk eta argudiok ere gehiago laguntzen bide dituzte data goiztiarrak ezenez berantearrak.
Periodizazioa eta kronologia, aitzin euskararen beraren barnean ere, naiz eta definizioz aitzin hizkuntza batek lekukotasun zuzenik ez izan, erabilgarria da eta dagoeneko neurri batean erabili ere izan da. Hor sartuko genuke demagun D, L bihurketa hitz hasieran. Hau, dagoeneko Michelinaren aitzin euskararen definizioan sartzen da, zeren ezaguna denez, D fonema hitz hasieran ezinezkoa baitzen orainaldietako adizkietarik eta maileguetarik landa. Beraz, horrek esan nahi du, pentsatzen zuela eta pentsatzen dugula, hor izatez bazela noizbait D bat, gero, L eman duena edo hortik desagertu egin dena. Uhartzen baldin bagara orain, erreduplikaziorik ez da LVC erroentzat. Esan nahi da, nidakiala, ez dago lekukotua, edo lulur, edo lalar, edo lalatx, edo horrelakorik. Aldiz bai, nonol, ohol, ninintz, iintz, eta beste zen bai, adar, eder, edo gogor bezala. Beraz, badirudi, DL bilakatu aurretik, erreduplikazioaren fenomenoa agortua zela. Seguruena baita ere aurrizkiak agortua ziren, fijatu baita aurrizkiek eta erreduplikazioa funtsean egitura berdina dutela, eta horiek ere seguruena dagoeneko fosilduak ziren euskara estandarrean, aitzin euskara estandarrean, esan nahi da aitzin euskara modernoan. Neurri batean, eta horrek baditu implikazioak behar bada hizkuntzalaritza ertxitik kanpo, lexikoaren barneko geruza formalak egiten baldin baditugu, bestelako implikazioaren batzuk ere izan litezke. Esan dut, nabarmena da zezenek reduplikazio bat duelarik, aukera gehiago duela zarra izateko zaldik baino, eta segurasko zaldik eta behik asko aukera handiagoa dute lehoik baino. Eta ez naiz bakarri realiari buruzari. Lehen aipatu euskara batuzarra da funtsean Michelenak 1981 aldarrikatu zuen euskalkietatik eta ez aitzin euskaratik gugana iritsi direla dialektoak esatearen ondorio. Hoien jatorria hor 5. 6. mendean ezarri baitzuen berak eta euskaro eta beste modu batzuez deitu izan den eraikuntza horri deitu diogu zenbait egintzat euskara batuzarroari. Michelena berak hastia ere etzuen behar bada izango azken urteetan horretarako, baina berak markatu ezarren, aitzin euskararen aldamenean euskara batuzarra ere proposatzeak badakartza zenbait ondorio, seguru asko, eta bat da horko 25. Adibideko baieztapen horrek eta antzeko beste batzuek ekar lezaketena. Horrek esaten zaigunez, diptongo guztietan diren, euskalki guztietan diren diptongoak, hor behian daudenak dira, eta beraz horrengatik aitzin euskararakotzat proposatzen dira. Baieztapen hori fonetik historiko baskaren lehendabiziko edizioan, beraz 71 agertu zen eta horrelatxu mantendu zen bigarrenean. Noski, baldin eta ez aitzin euskaratik, baizik eta euskara batuzarretik, 500 edo 800 urte beranduago sortuak badira dialektoak, hau nekez onar liteke orain zuzenean. Bestalde, Michelenak lan horretan, hitz egin zuen hitz hasierako i-u alternantziez, izen, uzen eta antzerako ez. Eta ark ongi esan zuen bezala, ez dute noski aitzin euskarako unitaterik definitzen. Txilardeik noizbait esan bezala. Are gehiago, gehienez ere, diptongo ezagun batetik, eu batetik, datoz horiek guztiak, eta diptongo hori ere ez da aitzin euskara. Konfer esate baterako, Michelenak azaldu bezala, 26an, egorten, zeinek ematen duen lehendabizi eorten, eurten,
iatoarekin, eta gero diptongoarekin eurten eta ondoko urten, irten eta bar. Baina, klaro, forma guzti hauek ematen dira Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban. Hortik kanpo egorri gordetzen da. Beraz, horrek esan nahi du, ez da iatoa eta gutxiago diptongoa ez direla, eta beraz, guzti horien jatorriak ez direla, ez aitzin euskara eta ez da ere euskara batu zarra. Kontua da, nire ustez, hizkuntzalari gisa, euskara batu zarrarekin badugula arazo nagusi bat, edo arazo bat ezin saietz genezakena pentsat. Eta da, Mitxelenak, eta ez da ondokoek ere, jakina, ez zuela hizkuntza eraikuntza hori linguistikoki definitu eta haren beharra justifikatu hizkuntzaz kanpoko gertakarien bitartez baizik. Izan ere, Mitxelena interesatuago zen, 81eko lan hartan, batasun ondoko ezaugarriak badirela eta dena ez dela bere hizkuntza batasuna hautsi denetik markatzen. Ezenez batasun garaitik zer datorkegun komunik edo hobe oraindik batasun garai horretan geruzak eraikitzen. Hortan, lehenik egin beharko genukena hizkuntzalari bezala, da aitzin euskara modernoaren eta euskara batuzarraren artean bereizi, beren arteko aldaketen, hots bigarrenaren berrikuntzen bitartez. Horien artean lirateke ondokoak, esaterako, 27 diren zenbait ezaugarri eta aldaketa fonologiko eta morfologiko. Hauek honela, eta gogoan hor ezer gutxi dela datatua, komeni da berriro giteren kronologiara, 23an, jotzea, eta LN ondoko erreskari kasu egitea. Zuberera eta erronkari ekialdean, gainerako eteri bereizten dituzten ahostuntzeak oso zaharra lirateke horren arabera, 300 urtetakoak. Bestalde, fenomeno hori betidanik zuberera eta erronkarieraren arkaismo gisa azaldu ohi den arren, gogoratu behar da, fonetika historika baskaren lehendabiziko ediziotik, ematen dela gauzak oso bestela ulertzeko biderik, 28 bigarren ahapaldian ikuslitekeen bezala. Hor, Mitxelenak proposatzen duen bezala, beraz ez arkaista, baizik eta berritzaile izango lirateke bi dialekto horiek. Hor emandako argudiaz kanpo badira beste 3 gutxienez, bigarren alternatiba horren alde, batetik. Ezaugarrien edadura dialektala, ustezko arkaismoa erdian, mendebalderaoko euskararen eta ekialderaoko erromantze ahostundunaren erdian, eta berrikuntza komunak ertzetan, logika guztiaren aurka baititugu. Bestetik, ahostuna ahoskabe ulertu beharrean ahul bortitz gisa ulertzen baldin badugu oposizioa eta kontuan badugu kokagune berean txistukariekin gertatua, orduan neutralizazio zaharra ahularen alde zela, frikaria, ergo ahostuna, eta aldaketa gero bortitzaren alde bilakatu zela eremu batzuetan afrikatua, ergo ahoskabea, pentsa genezake. Hirugarren argudioa gero berriro aipatuko dugun trasken legeak ematen diguna litzateke, ikus 29an. Atzizki batean ahostuna ahoskabe eta inoiz 0 txandakatzea gertatzen denean, hark ahostuna aldarrikatzen du zahartzat. Oharbedi LN ondoren ez dela janti edo alte ekialdean, baizik eta handi eta alde gainerakoetan bezala. Honen bestez, berritzaileak zuberera eta erronkarira balira, kasu honetan, lehenetan etena euskara batu zarrarena behar bada hau izan liteke. Eta horrek ondorioak izango lituzke noski, adar maila diferentetako adarretan zer jartzen dugun ikusi behar dugunean. Goazen orain H-ari buruz zerbait ikustera. Azken urteotako lanetan H arrazoigabeen edo alabeharrezkoen edo etimologia kontrakoen azterketak erakutsi izan du horien artean lehentxeago uste baino askoz gehiago direla etimologia dunak dela 3. edo 2. posizioan zen H-a lehendabizikora, dela pasatu delako, dela vokal I, H taldeetan H-a delako zaharra eta ez I, dela zubererazko berrikuntzatzat Mitxelena jotzen zituen H vokal konsonante horiek ez direlako batetik soilik zuberera eta beste alde batetik ez direlako nahita nahi ez berrikuntza. Bestalde, badira Mitxelena finkatu lau jatorriak baino gehiago ere 31an bildu izan den bezala. Esan nahi da, alde batetik 5. bat izango genuke
bukaerako errek ematen dituzten H-en saila, 6. izango litzateke hitz hasieran gaskoitik horrela hartutakoena, horra agertzen direnak gaskoiz ere H horrekin dira, bide batez badira zenbait H-arekin zetozenak gaskoitik, eman dezagun M, eta gero euskararen barnean galdu egin dutenak H hori, eta 7. izango litzateke metatesiaren bitartez, bai gaskoitik hartuak eta bai bestelako ondare zaharrekoak metatesiak ozenaren ondoren eraman dituenak. Behar bada, H-ren azterketa, oraindik aberatsa izan liteke bere inguruan lor litezkeen kronologia erlatiboengatik. Hor, 32an jarri izkitzuet jolas gisa gutxi batzuek, langai gutxi batzuek, eta 33an izango zenukete hoien txako behin-behineko zer bat, proposamen bat. Zalantzarik gabe, A aldaketa jarri behar dugu lehenetarik. Bek ondotik behar luke nahita nahi ez, zeren eta H-a mugitzeko ona edo ara, H horrek behar du sortu. Azkenetari litzateke, mailegu gaskoietara ere heltzen baita esan bezala. Bide batez, heltzen da ere Mitxelena konposizioko H gisa esplikatu zituen onerran, oneritzi eta onetxira. Hor, pentsatzen baldin badugu, honek berezkoa duela H-a, gertatu dena ez da H berri bat sartzea, baizik eta ezkerrekoa metatesis eskubitera eramatea. Horrela, erlazioa ditzakegu gainerako aldaketak ere. Bereiziak agertzen dira, uste baitut, beren artean agian 1000 urtetako diferentzia kronologiko egon litekela, Grassmann bat deitu duena eta Grassmann bi. Grassmann bi izango litzateko orain arte erabiltzen dugune arrunta, esan nahi bada, eta hilherrin gertatzen dena edo hiljotzen eta horrela. Aldiz, Grassmann bat izango litzateke 5. H-aren bitartez, esan nahi da, R-aren bilakabidearen bitartez, sortu diren H bokal H segidetan ematen dena. Beraz, ematen da silaba eta erro baten barnean. Eta, etimologia ona baldin bada, esan nahi da, zeren akitaniera zenbait aldiz agertzen den 8, bada, euskara historikoan agertzen den 8, hori izan liteke horren adibidetariko bat, eta beraz, antekuen bat izango genuke hor. Kuribowicek gramatikalizazioa morfema lexiko izatetik gramatikal izatera edo gramatikala denean gramatikalago bihurtzea definitzen du. Beste hainbat definizio ere eman izan zaio, hitz honi, Meilletek duela mende bat edo haren garrantzia linguistika historikoan aipatu zuenetik. Azken urteotan, hor dira, Josef eta Janda edo Campbell eta beste askoren idatziak, gramatikalizazio fenomenoa bakarra ote den ala beste zenbait fenomeno lehendik ezaguntzen ditugunen epifenomenoa ez ote den eztabaidetu izan da. Nola nahi ere, guztiak, edo ikustitu den guztia bintzat, Josef bera, buru, aitortzen dute gramatikalizazioaren azterketa oso emankorra izan dela eta epifenomeno izan edo ez, hizkuntza aldaketa ulertzeko, eta horregatik, behar bada ez dago gaizki Euskalaritzan ere, eman izan zaio baino harreta gehiago ematea, beti ere teoria linguistikoaren aurrerapenak kontuan izanik. Ezin liteke esan, noski, gure artean, gramatikalizazioa zeharo ez ezaguna dela, hor 34an esate baterako bilduta, alen gramatikalizazioa, nik uste dute aspalditik ezaguna dela, famatuena izan arren, noski, AL monosilabiko hori, baiezko ezezko galdera marka gisa agertzen dena, eta orain dirudinez mundu guztiak erabili behar duena, ubilosengan edo zertzen da, edo komentatzen da, lehendabizikoz, 1785an, beraz, ia aitzin euskara, ez da? Baina, ahalek badauzka beste zer batzuek, beste gramatikalizazio batzuek, esate baterako uxala eta horrelakoetan agertzen dena. Hilko alaiz, ez da galdera noski, bizik eta beste zerbait.
Horrezaz aparte, badakigu, zerak gramatikalizazioak direla, edo gramatikalizazio bidean direla laguntzaileak, ezta? Noski, horre graduak dira, esan askozaz gramatikalizatua dugu, egin baino, edo izan edo edun baino, ezta? Artikuloren gramatikalizazioa ere, gure artean ezagunetarik izango litzateke, bide batez, hor, printzipioz, ia universal bat bete da, esan nahi da, 3. graduko erakuslea da, euskaraz ere, artikuloaren, noski, 3. graduko zen artikuloaren jatorria, gero, orokortu egin baldin badat, hau, mundu guztia daki, Benemanek edo beleiako artistaren batek kenduta, ezta? Gure inguruko erromantzeetan Lapesak hori 8. menderako, horren hasiera jartzen du 8. menderako. Esan nahi da, kontaezinak, ura, lurra, sua, bezalakoak, eta emegipiko 12. mendean, oraindik lekuko da, desentez berandu ere ezpaitziren garatu. Berriro ere, beleiako artistak ez zituen gauzak horrela ikusi. Deklinabideko 2 kasu marka, gaz soziatibokoa eta arean ablatibokoa aipatu zituen Mitxelenak laburki, 81ean, gramatikalizazio hoiek dialektalak direla eta beraz aski berankorrak erakusteko. Lehen gaiak, Z instrumentalekoa, G bizidun lokatiboa, R genitiboa, A artikuloa eta N inesiboa, lehen eta orain orokorra baitira, eta beraz hortik dialektoen arteko ezberdintasun larriegi edo sakonegirik ezin bila baitziteken. Lehen esan dudan bezala, duela zenbait urte, multzo aditzak, serial verbs deitzen diren horrelakoak, hobeto esan, hoien aztarnak gure artean ere egon zitezkela aipatu nuen. Hoien definizioa zerean 35ean duzue, baina funtsean serial verbs izango lirateke gaztelaniazko korreibidilen antzekoak. Hau da, hor baituzue 3 aditz, bata bestearekin zertuak, eta funtzio bakar bat dutelarik, eta benetako serial verbs diren lekuetan, ez dute, gaztelanian bai, inongo pertsona, denbora, aspektu markarik. Hori da, esate baterako, kantoneratik hartuta, Matiusek 35ean ematen diguna. Hor dauzkatzue, 3. pertsona sujeto bezala, eta gero 3 aditz, bata bestearekin elkartuak, inongo markarik gabe. Bikoak eta 3koak izaten dira multzo aditzetan ezagunenak, baina 6 eta 7koak ere hizkuntza batzutan bildu dira. Noski, honelako gauzak euskal aditzean azkenengo 5 urteetan eta behar bada denbora luzixiago batean ez dira. Baina hemen ezkara garai hortako, baizik eta lehenaoko aditzaz eta hizkuntzaz ari. Aipatu duen artikulu horretan, 3 multzo aditz biltzen dituen batez ere. Bata, litzateke, darretik jarri aditzarekin lotuta letorkena, bestea den eten aditzarekin lotua, eta bestea nin emanen kidea dena, eta ikusten genuen, euskaraz gertatzen zena, zela beste hainbat eta hainbat hizkuntzatan gertatzen zen berbera. Hots, dar horretatik ateratzen zirela imperfektiboko zerak, perifrasiak eta gero orainaldiak, den horretatik perfektokoak eta lehenaldiak, eta delako nin horren bitartez esplikazitezkela bai datiboko adiz laguntzailea, eta baita ere datibo marka eta Nova Kaledonian bertan datibo etikoa deitzen dioten hori. Orain, hartzen baldin baditugu kontzeptu hauek, eta lehen agertu zaigun trasken legea, azkar batean, kasu egin dizaiokegu, urrengo zeretan agertzen diren, urrengo pasarteetan agertzen diren beste batzuei. Konkretuan, ari naiz,
zerei buruz, ti adjetiboko eta ablatiboko zerei buruz, partikulei buruz, egiten baldin badugu, lehen egin duguna besteekin, hots, pentsatzen baldin badugu, di formak direla zaharrenak, adjetiboan ez da inongo problemarik, zeren eta oraindik ere forma esparita bezala ordi edo geldi edo handi gordetzen zaizkigu, eta, zeretik hori dagoeneko bideo batez, zerak Lafonek gutxi gora bera ikusi zuen, baina jatorriari buruz etzen mintzatu. 38 han eta behen daukazue, Hein eta Kutebaren liburutik hartuta, nolatan aditzorrek ematen dituen, bai ablatiboa eta bai adjetiboak egiteko estatu aldaketa edo deitzen duten fenomena hori. Antzeko zerbait izango genuke, Mendebal partean agertzen den to atzizkiarekin, modu adverbiotzat eman nahi da hori, ederto, laburto eta ondo eta horrelakoetan agertzen dena. Honek ere badauka aldaera bat, ugerdo edo eskerdo edo geldon agertzen dena, eta horren aditza edon bat izango litzateke. Gauzak azkar xamar joan da, edon izango litzateke teik. Eta teik da, gramatikalizazioaren azterketan, ikertuen dugune aditza. Delako teik horrek, badauzka 40an duzuen bezala kompletif gramatikalizazioak, eta horrelako bat izango litzateke demagun latinezko 41eko omnis, eta noski baita ere euskarazko horrenkide den oro, eta beste alde batetik, teik hori bera da, beste hizkuntza batzutan, edo hizkuntza berean, baina beste egitura batzuetan, kausatiboak ematen dituena. Eta famatuenetarikoa bide batez. Zuok abiatzen baldin bazarete, don erro batetik, horren alomorfoa doainik, DL egiten delarik, eron edo ero izango litzateke, bokalartean, momentu batetik aurrera, eta oain arte aipatu ditugun formak eta atzizkiak hortik atera ditzakegu. Bide batez, gogora zaitezte, erdiarorako lehendabiziko osagaiaren akabuan, 3 eratako A ditugula. A bat ati datorrena, amatasunen esate baterako agertzen dena, baina beste bia bata E batetik, luzatu esate baterako, eta 3. basauri O batetik datozenak. Esan nahi du beraz, ez dela bakarrik L bat, erraski esplikalitekena R eman dezan, baizik eta baita ere bokalismoa bera ere. Bide batez, lehendabiziko itxurak ematen duenaren kontra, ra honen aurretik agertzen den da aurrizkiak ez dauka honekin zer ikusirik euskal fonologiak, kontrakorik behar bada sugeritzen zidanarren zeren eta teik eta sit aditzak munduko hizkuntzetan, kombinatzen baldin badira ere ez daukate inundik inora funtzio berbera. Akaburako utzi dut bere atzetik, ez dakit urte askoan ibili ondoren, tusei aditza. Aditz horrek, esperoko genuke izatea 43 han daukan gramatikalizazioa batez ere, kuotatif. Baina, ez da hori nagusia, ikusten duzunez hor 6. da jerarkia moduko batean zerak Heinek eta Kutebak ematen dutena, eta beste alde batetik, euskaraz ez da horrelakorik, euskaraz horrenkide izango litzateke la, esan du, etorri dela eta tiportako gauzak. Eta beraz horrez dugu hori, ezta? Baina, badauka honek, beste gramatikalizazioa saspikoa, simil, esaten dutena, eta hor gauzak pixka bat diferentea dira. Hau da, euskaraz, atzizki bezala, so agertzen zaigu, familia izenetan, ezta? Amaso, taitaso, horrelakoetan, normalean, frantsesek bezala, granpère, grandmère, handitzat, ez bakarrik konparazioetza, baizik eta handitzat hartu ohi ditugu. Baina hori ez da izan beti horren handitzat edo urrunekotzat, kasurako berdin dena. Ez da izan hori beti horren esan nahia, zeren eta
hor 44 ben ikus dezakezuen bezala, oraindik badaukagu laso partikula eta refrenei sententziaseko zenbait errefrautan, lehendabizikoa 88koan olaso, gitxi batzuk ilaso, poko son como tu, beraz, bakarrik konparazio hutsa da hor erakusten zaiguna. Gero hori noski areagotu egin zitekeen edo aldatu egin zitekeen. Lehen edonetik oro ateratzen baldin badugu, bigarren posizioan azentu faltaren eraginez, asimilazio baten bitartez, noski eso batetik abiatuta, gogorazazue jasan, jaso, esan, eso edo erasan, eraso dauzkagula, noski iritsi gaitezke baldintza berdinetan baita ere osora hain justu euskaraz dugun partikula delako aditz honetatik ateratako dugun partikulontera. Bukatzeko, nabarmena da Michelenaren berreraiketa paradigma emankorra izan dela, ez bakarrik egin zuenagatik, eta hortan mugitzen gara, nik uste dut guztiok, baizik eta egiteko utzi zuenagatik. Alegia, teoriak ez dira baliatzen edo baloratzen itxi egiten zutenagatik, baizik eta egiten dituzten galderengatik. Eta, beraz, Michelenaren duela 50 urte egindako berrereketa saio horrek, bere oinarrietarik abiatuaz, esan nahi da, filologiarik hoberenetik eta teoria linguistiko eguneratuenetarik, emankorra izan da urte guzti hauetan eta ez da arrazoirik pentsatzeko ez dela horrela izango etorkizunen ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eskerrak eman behar dizkiogu Joseba Lakarreri, ekarri digun, eman digun hitzaldi aberatxo honengatik gauza asko tratatu ditu. Asko, zoratzeko modukoak ia. Ez du bakarrik erroaren forma kanonikoa tratatu, hori aspaldiko kontua da, Josebaren ikerkuntzan, gramatikalizazio kontuak, tipologia, orokorrean tipologia holistikoa edo, tipologia tratatu egin du, tipologia horretatik euskararen berrereiketan atera daitezkeen onurak ere ekarri ditu. Filologia ere ez da kanpoan egon, kontu honetan, ez da, komitatibozko forma bitxia ere aipatu izan da, atzizkien erabilera, eta atzizkiak jatorrizko hitzekin eta kanpoko hitzekin dituzten loturak, ez dakit, aparte gaskoia eta erromantzean eman diren kronologian aipamenak eta gauza guzti horiek, eta azkenean gramatikalizazio kontuetan ere sartu da. Serial verbs edo multzoa ditzak berak itzultzen duen bezalaxi. Fin, uste dute astiro irakortzeko kontua dela, eta aipamenak eta etxenpluak adibideak desde luego poliki irakurri egin behar diren horietakoa dira, baina hala eta ere bateren batek alderaren bat egin nahi baldin badu edo komentaroren bat, hor egin du aukera. Bai, nola egiten dugu? Zu gaztea zera, eta uste dute... Grabatzeko... Bai.
Haupa, egunon, bai. Ez, batez ere nire gairako ere interesatzen zaidalako, jakin nahi nuke, zar edo erro bat berrereikitzen alden, hau da, ezarri bezalako aditzetan aurkitzen dena, edo jazarri bezalako aditzetan, badakita aipatzen zure lanetan, eta hori horren interpretazioa zen litzatekenea put, ingleseko put ekin loturik egon daitekeen, edo horrelako zerbait, eta ea adiz serialetan horrelako adibiderik put ekin gramatikalizatutako adibiderik dagoen. Nik uste dut, hasieratik hasita uste dut zera erroa aski segurua dela, gauza hauek seguruak izan litezkeen neurrian, nolazbait sartzen delako hainbat sare diferentetan. Nahi dut, ez da bakarrik aurrizki bat, baizik eta 2 edo 3 gutxienez horrekin kombinatzen direnak. Hortaz, alde hortatik, segurtasunen bat ematen du, ez? Beste kontuak, putekin lot liteken edo ez, hori beharko litzateke ikusi, ze askotan sorpresak egoten dira. Horre eman ditudan, hainbat aldiz agertzen da kom, edo hainbat aldiz agertzen da gu, edo beste zenbait gauza, baina, badaude askotan aurrizki bat izan, edo preposizio bat izan, edo ez izan, diferentziak, bai esan nahietan oski, eta baita ere, ze katetan, ze gramatikalizazio katetan sartzen diren hizkuntza batean eta bestean, ez? Nola nahi ere, zen iritokatzen Jein eta Kutebaren liburuaren propaganda egitea, hortarako badute beraiek zera, baina, liburu horre baduka beste liburu batzuk ere agian izan beharko luketen laguntza bat, eta da, atzekoz aurrerako ordena bat bukaeran, eta asko laguntzen du. Hori bai, zenbait kasutan, teatro kausatiboaren gramatikalizazioekin eta ni pixkat harritua gelditu naiz, horren inguruan dagoelako belografia ikaragarrizkoa, nik hor aski luze ikusi ditudan beste kontu batzui buruz baino desiente zabalagokoa, ezta? Orduan, ez du kentzen, nik hemen egin dudana izan da, lehendabizik hurbilketa bat, eta ez du inoiz ere kentzen, noski joan behar dela belografia originalera, ikusien behar direla ongi, testatuen behar direla ongi, hizkuntza batzutan eta bestetan delako gramatikalizazio horiek lan zehaz bat egiteko orduan. Besteren bat? Orduan, etenaldi bat, atsedenaldi bat egingo dugu orain, eta 11:30 puntu-puntuan berriro hasiko gara.